Opa, salonaz eta gaurko taldea neskuekan zaintzen ikasiko dugu. Behar dugun materia bakarra, artilea. Nik bideetako artileak gabe dut. Alde batetik hau, loditxu edana, eta beste batetik hau, fintxo edana. Ikusiko duzuen moduen, ez da ez horratxik, ez beste erramentxariz behar, eskuek baino ez. Bufanda egiteko, hau erabiliko dugu. Matasa guztiz zabaldu ostean, bi muturek hartu eta ardibitik egin dut, eta bardin egin dut beste mataseagaz. Orain egingo dutena da, bi matasak lau muturrea eta di batuko dutez. Entarako, mentutariko artilea zati bat, suelta itxiko dugu. Itxiko gara bera, entutari. Eta hasiko gara korapioakaz. Honetarako, lehenengo korapioa haula. Gitan. Bai? Barriro dengo dut lehenengo korapioa hau. Haula. Bai? Bale, bigarren agaz. Tuko duguz. Haula. Aurretik, atzetik, eta barrura. Bat, bigarren agaz, bardin, aurretik, atzetik, eta barrur. Aurretik, atzetik, eta aurretik, atzetik, eta barrur. Putzu bat ez dutuko dugu. Egin duz, bat, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, amarrekoa dengo dugu, bederatzi, eta amar. Hore. Amar puntu deko guzelaia eginde, bigarren bueltagaz hasiko gara. Honetarako, sobraren deko guzatia itxiko dugu alde batera, bata zati datorren hartu, eta hasiko gara soltatik. Ez dutu, barriro be, soltau, eta atzetik pasau. Karkotuna, esmolestetako. Eskuera sartu, pasau, eta atzetik eskure. Pasau, atzetik, eskure, eta ez dut egingo dugu apurtxu bat. Badein, pasau, eta eskure. Jardín, pasau, eta eskura. Jardín, pasau, eta eskura. Eta eskura. Eta berdin egingo dugu, beste alde gantza. Eskunega zabratu, hartu, atzetik, ez dutu. Ez
Zarratzeko egingo dugune hurrengo hau da. Pasauko dugu. Lehenengo puntua. Hartuko dugu. Bigarrena bai. Eta hurrengo egaz. Aurretik pasauko dugu. Aquí. Eta aurreko tipa. Eta horrekotik pasatzen du. Eta holan amaitu arte. Holan gelditu da gure bufanda. Alde batetik eta bestetik. Lauferuko zati hau ehuntzeko, bi mataza oso erabili duguz. Manta ehuntzeko artile hau erabiliko dugu. Korapilak iten, hasiko gara. Ba, nahi dugun zabalera lortzen dugunean, bigarren buelta egiten hasiko gara.
Bigarren buelta honegaz hasteko, lehen itxi dugu zentzuloatatik pasatuko dugu artilea. Bigarren buelta amaituten dugunean, hirugarren buelta da hasiko gara. Igual egingo dugu, atzetik, eta beste bat sortzen. Ardi, eta beste bat sortzen. Erabiltzen gabiltzen mataza akabetako dauenez, barrez egaz lotuko dugu korapio txueteaz. Erakutsiko dutzuet zelan zarratutean dan mantau. Hartuten dugu bi puntuek eta egiten dugu bigarren zera. Hau eta hau hartuten dugu eta honela egiten dugu. Hau eta horrengo puntu hartu eta hola lotu da manta. Firu bakar bateko zati hau eguntzeko, hiru mataza behar izan duguz. Beraz, kalkuletan manta oso bat egiteko, 10-12 mataza beharko genduzela. Teknika honegaz manta bat eguntzeko, badau material bat, apropos hau edana, estanbrea edo estamine deitutan da. Logitxu hau eda, eta manta egiteko momentuen harinago egingo dugu, eta gustosotxu bere geldituko da. Bueno, ba, honek dire, gaurko eskueka zehontzeko tailerrean bi teknika diferenteakaz egin dugu zen, biesak. Eta beste barik, espero dute guztu bizena, animo asko, eta laster arte.